Beste ariketa honetan, komutazio zelula, komutazio frekuentzia batekin, beraz, PV bikoitza M modulazio batekin, datu guztiak ematen dizkigute, eta hoxe esaten digute. Ebatzi, korrontea, lan zikloa baldin bada 0,25. Lan zikloa baldin bada 0,25. Bueno, hasi gaitezen gauzak hemen aztertzen ia. Iturri honen balio ematen digute, beste honen ere bai, komutazio frekuentzia, beraz, F komutazio frekuentzia 20 kilohertzio baldin badira, horrek esan nahi du, komutazio periodoa da honen inbertsua, eta hau ateratzen da 50 mikrosegundo. Vale. Lan zikloa baldin bada 0,25, horrek esan nahi du, etengailua goikoa dagoela itxita, teon denbora dela hau zati lau, edo hau bidez 0,25, eta hau ateratzen da 12,5 mikrosegundo, eta egon behar da itxita, hiru laurden, periodoaren hiru laurden, kasu honetan, 37,5 mikrosegundo. Orduan, bueno, grafikan, egoera izango genuke, denbora grafika honetan, izango genuke 12, teon, badakigula dela, 12,5 mikrosegundo itxita, eta gero, hau bide, eta onutzaino, periodoa izango zen untzaino, hau dela teof, hemen 37,5 mikrosegundo egongo zen, hau, S bat irekita, hemen itxita eta hemen irekita. Bueno, aztertu ezagun, bueno, hau isten bada, dela teon, hemen izan behar dugu ze tensioa. 216 eunda hogeita hamalau, pues tensio positibo bat, eta intensitatea gorak joan behar da. Gorak joan behar da horrelaxe, eta gero, hau irekitzen denean, teofonetan, eta hau isten denean, tensioa minus 0ken eunda hogeita hamalau, negatiboa, denbora gehiago, pues ziurren itxiko zaigula horrelaxeko zerbait eroriko zaigu. Tensio nahiko altua, negatiboa, eta gainera denbora gehiago, honen 3 aldiz gehiago. Orduan kalkulatu itzagun, ia, noraino igotzen da hau? Intensitate hau aldatzen da, malda hau kalkulatu ezakegu grafikoki, lehen da biziko intensitate hori aldaketa zati teon, badakigula dela 12,5 mikrosegundo, malda hori da, pues, bobinan gertatzen dena tensioaren arabera eta intensitatearen arabera. Bobinaren tensio diferentzia hau itxita dagoenean da, 216 ken eunda hogeita hamalau, eta iturrien tensioa, zati bobinaren balioa, 1,5 milihenrio. 1,5 bider, amar ber, minus iru. Eta niri hemen, hau atera zait, ez duk ere konfirmatu ditzazu, 0,68 amper. Beraz, hau igotzen da 0,68 amper arte. Hau IL izango zen. IL edo IB nahi duzuna. Nik beti IL esan diot. Eta gero, S bat irekitzen da, S bi isten da denbora gehiago, denbora guzti hau, eta ordene iruki hau izango duke, grafikoki, malda hau izan behar da. Hau, guzti hau intensitate aldaketa hau deitzen badigu, iazpibi, zati denbora guzti hau, egiten badugu iruki horren malda, iazpibi. Hemen dikasita, zati denbora guzti hau, 37,5 mikrosegundo, berdin, bobinan gertatzen dena, egoera honetan, S bat irekita eta S bitxita, tensio, bobinaren tensioa da, 124, negatiboa, baina ni hemen malda ja hortu dudanez negatiboa, hau, 124, zati 1,5 milihenrio. Eta hemendik, erorketa hau, niri atera zait, 3,35 amper. Horrek esan nahi du, hemendik onutza 3,35 amper erortzen bagea, haila datu behar naiz, minus 2,67. Minus 2,67. Horren egoera, hauxe izango zen egoera, lan ziklo honekin hasieran bobina deskargatuta baldin badago. Eta hori eskatzen digutena, da?